Eta gero umek eskolara, zu ondenporan, zenbet urtea zazten ziren eskolara? Gitxi gora bera. 6 urte. 6 urteaz. Legia 6 urte izita zen. 6 urte berik umerik izan eskolara botaten horren. 6 urtegaz. Nik asueterako 5 botan nenduen, bainekara, ze negarrekin nenduen, eskolara joan gudutela eta geuen mestria nahi joan, eta nire amagara, bueno, ez doko esonik egiten, eta egunero negarra esumia, eta mestria partu eskola. Bai. Eta gero, gitxi gora bera, hor diferentzia handi egongo zen, igual batzun eta besten arten, ez da, ze edader arten eskolara. Batzuk igual harina gitxi berri zengo ere, beste batzuk belutxu hau. Segun etzian ze situazio dago, eta ze ingiru daue. Gurian bere, uno va y otro viene. Nik 13 urtegaz, krida. Así que, atzekoak miaia autokomundo zenean, ala, fuera. Bai.